proiektu honetan parte hartzeko, niretzat murala ezaguna zen, baina beste lan batzuk bezala. Eta sartu garenean pixkanaka, dokumentazio ikusiz, eta berak esan duen bezala bestelako materialak bilduz eta aukuratu naiz, nekin gauza batez, eta da oso obra indartsua dela, baina benetan atzen dagoen lana oso ikusgarria da. Eta erakusketak horren berri ematen du, baita ere saiatu gara katalogoan hori agertzen, eta, nik azpimarratuko nuke, nola Zumetaia 70ko hamarkadan, 1976 gaur taldearen parte izan da, gazteena izan da, pintura abstraktuaren protagonista nagusienetako bat izan da, ia da, 70ko hamarkada heldu baino lehen, zeukan munduan nola baitere, pintura eskultura bat egitea, pintura mihizetik aratago joatea. Horren, gomazko, poliesterezko eta egurrezko erliebe ezberdinak osatzearekin batera egin zituen estabak mural batzuk, 78an egin zuen Irunen mural bat, baina hau zurbilekoa da eta bererrikoa da benetan mural handiena eta interesgarriena, ezta? Esan izan da eta katalogoan dago, beraz ez dut horretan sakonduko, baina ja 72ko bukaeran, orkestu zuenean bi erronka nagusi zeuzkan Jose Luis Zumetak, ezta? Batetik tamaina, zongia, 155 metro karratu, eta bestalde batetik egiteko prozesuan berak sekula ez zuen zeramika landu obrekiaz. Eta hori izan zen, baita experimentazio lan izugarri bat. Aldi berean, egiteko prozesuan sekula ez zuen ikusten osotasunean. Orduan, ikusgarria da, aretoan dagoen pintura jatorrizkoa, gero eskalan eramaten duena mural handira, nola mantentzen duen paretan, zeramikan, freskotasun hori, dinamismo hori eta indar hori, ezta? Eta, urtebete egon zen, lanean, jotasun horretan, apirila 1973ko apirilatik 1974ko apirila arte. Beraz, 74an aurkeztu zuen, nahiz eta sinadura, ikusi dugun bezala, bideoan eta muralen ikusten den bezala, 73koa izan, ezta? Lehenengo 6 hilabeteak eraman zituen, bizkotxaldoa eginez, eta bigarren 6 hilabeteak, esmalteak eta oxidoak aplikatuz. Bukatzeko, aipatu nahiko nuke mural honen indarra, berari ez zitzaion gustatzen hitz egitea, ez zitzaion gustatzen bere obraren esplikazio bat ematea, eta zentzu horretan, zer esango izutu zuen Bildarrek, zuen badakizu ezer da nau, eta bakoitza dauka bere irakurketa propio, eta gaude oso biomorfoak eta oso dinamikoak diren sorkuntza, kreazio horien guztiak, komo hori baten pean, urdin horiek, oso biziak direnak, eta hori osatu nahi izan zuen parean dagoen eta beran dagoen Mikel Lagoa bezala dituzen plazerekin, ezta? Eta bertarako diseinatu zuen, nolabait ere hasiera batean umeentzako identifikazio eta parte hartze soziala bermatuko zuen espazio bat, txirrista eta guzti, gero denborarekin kendu izan zana, eta hori guztia dago modu bikain batean, bai erakusketan eta bai katalogoan, antxano egizegiren argazkiekin erreflejatuak. Zeinak publikatu izan ziren baita ere, 1996an Gaiak aldizkarian, lehen aldiz, Leopoldo Zugazaren maketazio moderno batekin, ezta? Eta beretan argazki horiek ikusita, badakigu nola egin zuen Jose Luis Zumetak lana. Horixe bainoz, eskerrik asko.